Nere ustez, batez ere etorkizunera begira, pues, larritasuna suposatzen du gure lanean, eta nere ustez garrantzitsua da lehenbaileen, ez bakarrik mugitzen hastea baita ere, baizik eta jendeari zabaltzea larritasun hau eta hau gertatu daitekela. Bai, azkenean, derrepente, horrelako erreminta bat aurkezteak, hombre, guri harrapatu gintuen pixka, con el pie cambiao, eta egia da, herramienta bera baita ere aurkeztu dute bikoizketa automatiko bezala, baina gure ustez hor pixkatzean pasado de frenada, esaten da bezala gazteleraz. Bikoizketa, bai, ulertu daiteke hori bikoizketa bat dela, baina gehiago konsideratu liteke igual voiceover bat, edo gainetik hori itzultzeko erramienta bat, lokuzio bat, baina bikoizketak, como tal, badauke pixu bat emozionala, aktore originalari kopiatzen saiatzeko pixu bat, oso gizaki kutsua dauke. Orduan, aurkeztu duten erramienta hau bikoizketa deitzea edo bikoizketarako erabili daitekela esatea pixkat tanto zibiltzeko zerbait da. Eta egonek esaten zunaren arira, bai larrituta gaude, karo, hau orain egin dezake adimen artifizial honek, baina hemendik urte, hilabete batzutara, zer egiteko kapaz izango da. Horrek bai larritzen gaitu hori batetik eta bestetik adimen artifizial hau elikatzeko ze ahots erabili dituzte. Hau da, erabili dute Eusko Jaurlaritzak gaitu kanpainarekin herritarrei beraien ahotsa emateko kanpaina horrekin hartutako ahotsak, edo erabili dituzte bikoiztaileon ahotsak gure kontsentimenturik gabe, noski ordaindu gabe, eta horrekin elikatu dute adimen artifizial hau. Horrekin baita nahiko larrituta.